Hola, zuek helduga aireportura, gare bizirik. Daukagu motxila iguala, concierto. Gara dugu, gailu elektroniko guztiak. Ez gino pentsatzen nahi beste zukagonik eta hori dauko como siglo terdi hemen. Pues a ver qué hacemos, cotilleo honek, duty freshan. Una tila, que estamos nerviosos. Eta hori, a ver cómo nos va. Legaldia. Hemen gare Jun eta Bixok, antes de que nos quiten los órganos. Gare aireportuan, bueno, ez dakitzu zentzungo dan. Gare hemen aireportuan botata. Erasi dugu bokadi bat, tortilla patata. Zin bat zan, bosta magost. Guazen ikustera bezin bozko dago. Hamburguesa bat ematau. Luki dugu hasieran drama pixkat, baina azkenian lagaduzko eza hartzen, eta dana dramia zan ezin nola bilatzen gure barkeko atia, porque jartzen zan A11 eta gero A11 ez zuan gure vuelvo. Baina, bueno, ya estaba goiaz. Helduga! Ikusi hori gure abioia. Helduga, bizirik hori bai. Abibia zuan super zikina. A ber, zuek. Sin más, drama máximo, jo nahi ematotza segurtasuna baina niri zero leku honek, osea... Erritxa niri, a ber, lehenengo impresionua izan da bastante kutria, dana bastante pobria, ez dakit, lehenengo impresionua oso eskasa. Gero, bago ostala, hasi gai goetzen, eta esan gure ostala. Bale, esan duzku beste leku batetik izartu bia esate, bale, total, helduga, adietxita, tipo batek, superlaruak. Bueno, atendido dozku, ez ginen bilatzen imeia de konfirmazion pin batekin, que zuan super eskutauta, topa hau indau. Eta, zer gaixo, pues, bueno, hasi da, bajatzen gure lekura, un puto laberinto, eta gelia da, ezin da in room tour, porque es que no hay room. Da, literal, sartzea, hau da tia, hemen dago, holan, litzera bat, eta jazta, eta hau, leku hau, que no lleva a ninguna parte, que da puto cringe, ahí está. Eta ez bakabiltzen aurte zulorretatik. Baten da puto bildurra, eta gero hemen, bueno, dauka hemen webixo eta hori, eta hemen dago Juni, eta hemen dauka lehio bat, ez que behitu, Gizon bat egon da kompran. Ez, oso guan gizon bat. Osea... Hola, zuek. Bueno, disgustu eta gero, ja, lasaian nago, Juni en plan, lasai, guztagun viajatzula, ez dakiz zer. Junga, kalera, directo, eta, bueno, kale batzuk, sin más, en plan, bastante cringe. Baina topa dugu leku hau dala, super politxo, osea, behitu, terrazia erakutsiko txuet holan, super cute. Bueno, hemen dago itxoen, poltia emango txuet. Hor dago June. Eta behitu, da en plan holan, ez dakit... Kaktusez? Osea, behitu, que pinton, osea, barkatu. Dana esan txarri izan behar. Afaldugu superrondo, baina, eski ikusi hoin, zegan biagun postrerako, Osea, konparau, nire eskua. Egunon, gaurko outfita, txek. Loin dugu, biziri gare, eta bueno, goia soportu ikustera. Gaur ikusi jau libreria, zela da June. Leio edo lelo, ez dakigu oso ondo zela oskatzen da. Gure hostalera juten da hemendik eta dauko hemen muraltxo batzuk. Atzo gabian ematesan kereston bildurra leku honek. Ja gaur, ez. Bale, gure kalia jaitxi eta dauko leku maravilloso hau dala. Kapela das Asmas de Santa Catarina. Que behitu zu politxa dane. Haikusi hortik aldeko zipixkat. Flipante ese politxadane. Eta eltza holako kurruze batera, eski guapitzetzak super politxa, behitu que guai, caja registradoria. Hori bai, zuek da, sako jende eta da, bastante agobiantia. Horregaitxu komendatzen da etortzi aguneko lehenengo orduan. Hola zuek, etorriga ikustera Orden do Carmo, justu dala. Bai. Dala Elizabat, sinceramente, sartu ganera mama ilusioenko zertalako. Eta June gratu hau eta parece que es bonita, así que bueno, goiaz.
A ver, en sí politxa da elesia, pero sin más. Bueno, elesia barruan kresten berua gauza turbixo asko, baina igogat etxura, eta behitu biztak. Biztatak dauzka. Behitu hau da, ikusten da, desde el mirador de Victoria, hor dago kanala, ointxe gure asmoa dela horra jutia. Bueno, mendi baskaldu eta ikusiko. Eta behitu honek. Honek pixkat bildorra matea be batzuk. Ez que gauza super guaixak dauzke, Buah, que sobrada. Eta horriga merkau batera eta behitu ezkize gauza guai, oza, erosiko neban dana. Eta behitu, behitu aurreko larroso honek ez daukela nere izena. Total, que pasada. Zuek itxen dau kriston berua ez dakitun dagoen argi hona, baina eski ja tipo pixka desesperatzen. Artu behago, zangerria bat, daukala kanela eta dana, hori bai, ondo pagau da, ondo baino beto. Hemen dauko biztata honek, ondo pagauko, baina eski behitu. Batzutan, se merece. Tio, eski ez dut ulertzen. Bueno, hau da barrutik zubixak impresio bastante ematen dau, eta hasierak dira nahiko estuak. E bueno, procedemos a pasar. Ez que honek gratuitia. Honek dia, ikusten dien bizta kontxerako etzikotzuet. Ikusimen batzuk. The restaurant, baina figo dala super gali gestixa. Dio, ez jo, zu imaginau, zelako berua, zelako sofokoia, igoga kanaletik, osea, Zubi gora. gari, hil, da, erosi dugu lehen smoothie batzuk, ja, evidentemente geratzen dara esebez, porque ezin dugu gaixo. Egunon zuek, bueno, jakin, gaur grabatzen duten dana izango dela mobilakin, zera beirora goiaz, eta ez do nahi kamaria eruan, por si acaso. Eta, bueno, gare flipatzen zediaz aspirak eta hogei edo, eta ez da itxen 0 hotzik, eta jendia goben kaldean argazkisak ateratzen. Bueno, ya horra astuta, edo intento de, porque, bueno, es lo que hay, es bera ondi xeitzen da. Gare, abeiron, gozaldu hago super ondo, june irten rodando, baina, bueno, guai, oin ikustera, a ver que nos depara. Gero nire jun Costa Novara, ez dakik gula berrelduko gan. Así que, bueno, enterako esate. Zuek, behitu ze topa dugun. Qué ilusión. Zuek, barkituan ibilipia gaurtik. Kriston dugu, super emozi. Eta, oin ikusi dugu zaubi bat, daukala zapitxuak txintxiliz. Ah, danak dauke. Behitu, que fantasia de puente. Oin imanetarako argazkixa. Zuek ikusten duzu hemengo gauza honek, bai, uneketan nik bai datzen jau, erosi dugu hemen gure zintak, eta arman duzko rotola gaiu, así que procedemos a la escritura. Ja idatzi dut hemen, nire mezua, ez dut edera korribiar, eta jarri da izena, eta da eta uste dut, untxipiniko. Nire zintia, a ver. Zuek, bagoia zartituan, heldugan korrika, porque egun gai guztera beste gauza batzuk, y se nos ha ido el ciento al cielo, eta bagoia. Hola zuek, bazkalden bio, kriston korrientia itxen dau, eta zinditzen naiz june, toaiakin, mobitzen bada da june dago lako guztiena. Ikusi dugu abeiro superpolitxa eta ontxe bazkalostian goiaz Costa Novara. Ez que, Eider, ikusten bali mazare, zure culpas ya Bossa Nova, Costa Nova, les he tragado de todo, menos Costa Nova. Helduga Costa Novara eta etxiak jamen dare, osea, que mozi.
Hori bai, me cago en el puto bus etortzeko sala ordu baten gero esan. Eta, eskaltzen genean, ya guapitxi nada más grande, igual egon ordu bete zain, para que nos trajesen 2 putos bocadillos. O sea, minixak, eta ordu bete, baino geixo zain. Super rasarri. Beitu etxiak, que cute, urdina da hemen. Hori bai, zuek, que ya he visto el palo poste, itxen dau, kriston aizia, eta fresko itxen dau. Atzo adi eskerrezu mero pasau ginen eta gaur, inkluso hotza. Osea, eguzkitan ondo, baina aizia torrenian itzaletan un frio. Plaian gare, zuek, ez da normala aizia, ez dakit zeu zentungo dan. Beitu, hemen jendiak dauka, haber ikusten dan. Olako gauza horrek, tapatzeko eta aiziak ez emateko. Bastante raro. Baina da super beharrezkoa. Uste dut, berriro bat emagalduz playa ontara, olako sozia erabiliako gula, porque menudo vientoki. Hola, zuek, ya hostalian gare, bueno, dutxa bengatorean da, errinaiz mogollon, fua. Jureketara duzatzetik argazki bat, diamarrak, bitu atros neba sapi hau, porque es que uste dut buruarri nebala tipo maial. Eta, gustatze jate, como queda, uste dut agora beribetela, mendik aurrera. Gaurko outfita, berak badaki, prakamoreak, porque ella ha traído pocas cosas, eta hablan. Eta, bagoiaz, gaurko egun izin bida de chill, así que hartu egun liburua, eguzki dago kremia, porque ez dugu nahi berriro erretzia. Eta bagoiaz, a ver qué hacemos. Bueno, ya erabaki dugu ikusi dagoen, ikusten nahi super rara con el spray y con las gafas. Baina, bueno, hemen gare, con el mapa itxurri baten, gaur berua itxen dugu, baina aizia dabil, orduan ondo goten da. Eta junbia oin, estazion Saubento, eta gero, gero nora? Bueno, gero beste leku batera, eta talian Jardín Domorrora. Ez gajun, el Palacio de la Bolsa. Zuek behitu, ze politxa da. Hori bai, jendia dago, vamos behitu, zela jende. Etorriga, katedralera, total, entera guga pagan biadala eta ezin dala sartu. Eta gu, ante todo, arregatos, porque bizok ikusteko, es que esan pagan biako, sin más. Beitu, ikusten da zuen, hilara hori dana, sartzeko, hemen. Eta zuen sartu diagala, bai. Bueno, Oportoko motero danak baseta gero, aldotzet komunika. Nada, azkena fantasan. Erosi dugu ura eta bebai, claro, aprobia genio zen gauzak. Orduan hartu dugu hau, pedras, frutos vermellos, que da, pues, perezura con sabor. Nada, que no se callaran. Eta gero, frisante, chetubre, dala vino. Vamos a probar. Huele a vino, en plan, no, a ver. La tía da super politxa en sí. Me gusta el movía fatal. Bueno, da moscato total, yo un proba gusta viajatu. Moscato, ¿qué dices? Bueno, se maldu eta hau behitu un burbuja que ten jako. De frutos rojos, a ver. Buah, me encanta, da tipo chuche bat. Betty Mapia presente. Es que siendo Tau, es que no me convence del todo. No sé cómo se pone esto. Tau Go, música in direct. Hasta que no garen. Bai. No. Domingos. Ese domingo. Eta hori, eta vengo ya un baitxera. Pues era farmacia politxa. Precioso me parece.
zuek probau bifana, dala hau, hemengo bokadilloa hau, dagoela da txerrixakin. Así que, bueno, guazen probatzera berzen bozko dagoen. Oin gurutza bi hau, zubi hau, hori, deitzen dala Puente Don Luis. Bai, Don Luis 1. Don Luis 1. Eta aurrekoan egin betik, eta gaurrin biogoitik, eta gomiaga horko miradore horretara, ziztia botatzera. Ikusiko ocasiones. Nago hasta las narices de esos putos pájaros, ¿vale? Ya. Bueno, hemen mundu guztia zeraten fotos. Beitu, ez imagina, hau da trafikoa. Beitu. Kristona izigo. Temiendo movia jaustiko. Ai ama, que pelos. Año esiot. Ezin dut, ez que mateo edo zer gauz, jendia dago porrola jarri eta haula, ez que gantzauta gare. Justo zuen bezala ya jertzian bila junga hostalera, porque es que genen hilda, egonga hor, haciendo nada, barkatu, es que zuen kabarean, haciendo nada irakurtzen, eta jertziakin eta otzitzen dau, bueno, dauket prekamotzak, pero hace frio. Eta behitu, hemen, zelagun, irten jaun. ¿Qué necesidad? Ninguna, pero bueno. Eta bueno, hori, apaltzero gobia zela.